hemen, Arraun elkartiaren izenean, Angelek, berare bertso eskolan ibilitakoa da baina, txuletakin. Kantatuko dio bertso bat, hemen, oroigarri emango dioten kuadro honekin. Angel? Laurogeigarren urtean hartu zenduen untzia, Hortzaikako harakinak bazun zerrerak utzia, Telmodeun haren ubera indartzua eta luzia, 84an inork gainditu etzun suzia, Ikontxa ehunka bandera azeterako jauzia, zure jarraipen zuzenak izan du zer ikusia, denagatik mila esker, zorretan gaude luxia, Arraun elkartea eta Zumaiko herri. Sebastian, hainbeste urte, gauza berian, hainbeste temporada, igere bertzotan bizitza osua, Arraunai bizitza osua eman dion gizon bat. Gauza berezia dia horiek, ez dia egunero jaiotzen olakoak, zure bezalakoak bizitza osua hortan. Gaur da, Luxian, omenaldia. Kantatu, nahiekena. Ikeskatuta guk dena eman, opariak zioena, askoz gehiago degordea, ikeuk eman digukena, Arraun taldeak eta herriak, eskeniarren omena, ikusirikan zirenak eta direnak hemen daudena, arraunlariak maitatzeadek omenaldirik onena, arraunlariak maitatzeadek omenaldirik onena. Arraunarentzat beti izan naiz, langile eta zerbitzala, urean eta zabaldu zire itzala, entzun izan dek gogorra eta biguna ere baintzala, errezalden hemen bakoitzak kontuak egin ditzala, izan aizen hori izaten Eoskor bihotzabala, izan aizen hori izaten, Eoskor bihotzabala. Arraunean da prestalaritzan, urarekin burrukatu, aleginikan asmonikan, inoiz ez diok ukatu, galtzerik etzaik gustatu izan, irabastera jo
bukatu, ire bizitzan hiru alditan, kolorez ere mudatu, horitik ator gorri bihurtu, ta burutxuri bukatu, horitik ator gorri bukatu, ta burutxuri bukatu. Merezi aldet izan zitekek, ire barruko galdera, erantzun bila erreparatu, hemen bildu den jendera, inoiz edo behin erortzen baiz, melankolian mendera, naiz eta bera inoiz ezin den, barrutik irten aidera.